Eibarko udalak antzerki jardunaldien 58. edizioaren egitaragua zabaldu du. Jon Iraola alkateak, Andoni Zabala kultura zinegotziak eta Gipuzkoako eta Eusko Jaurlaritzako ordezkariek parte hartu dute, gure hiria Euskadiko erreferente kulturala bihurtzen duten jardunaldien aurkezpenean. Hauen eskaintzaren aniztasuna eta kalitatea nabarmendu dira ekitaldian. Aurten, 22 konpainien 25 emanaldi egongo dira. Hauetako 8 euskaraz izango dira eta bat kalean antzestuko da. Jardunaldiak 1.275 horrekontua dake eta horretan 170 konpainiai ordaintzeko erabiltzen da, beste 30 beste gastuen dako da. Antzerki konpainian jatorri desberdinekoa diaz, Madrildik datoz, Aragoitik, Extremaduratikan, Valentziatikan, Errioxatikan, Galiziatikan, Uruguaitikan, eta euskal konpainiak noski, bebai, etorriko diaz. Koliseo Antzokiak inaugurazio ekitaldia hartuko du otsailaren 25ean. Toni Acosta eta Juan Carlos Rubio aktore ezagunek parte hartuko dute Harremanak titulopean Irene Hernando aktore ibartarrak gidatuko duen solasaldian. Otsailaren 25etik apirilaren 11 bitartean ikuskizun sorta zabalarekin disfrutatzeko aukera izango dute ikusleek. Komediak, zirku proposamenak, dramak edo antzerki dokumentala esaterako. Eba Isanta, Angel Martín, Juan Diego Boto eta Zuaitz Gurrutxaga aktoreek hartuko dute parte edizio honetan. Gainera, euskarazko 8 antzeslan, aurrentzako antzerkia, dantza eta bakarrizketak izango dira. Hiritarrak animatzeko, Lekime Animazioak konpainia kalean arituko da jardunaldiak zabalduz emanaldien aurreko egunetan. Euskararen eta emakume sortzaileen presentzia esanguratsua, gaurkotasuneko gaiak jorratzea, herritar garen aldetik ikutzen gaituztenak. Eusko Jaurlaritzatik balio hauek nabarmendu eta babestu nahi ditugu. Haiei esker, Eibarko antzerki jardunaldiak erreferentziazko jaialdia bihurtu dira Gipuzkoan eta Euskadin. 28 edizio hauetan gauza asko gertatu dira eta gauza guzti horien artean gaur aurkeztuko dugun programa biribil hori osatzera lortu da, ezta? Sarreren salmenta otsailaren 1ean hasiko da, aurrez aurre Koliseo Antzokian zein 3ubebikoitza.kutxabank.es webgunean. Funtzioak baino ordu bete lehenago ere erosialko dira Koliseoaren lehiatilan. Koliseoaren laguna txartela dutenek deskontu garrantzitsuak izango dituzte. Kalitate handiko egitaragoan hitza eskainiz, antzerki jardunaldiak ezinbesteko aukera eta hitzordu saietsezina dira arte eszenikoen zaleentzat.